Horen, Frantseseko gizonak, Frantsesek gaur goratu Reixen baja izan duela, Morabito daukate hauek sailkapen nagusian. Hainbestean dago, Morabito egia esan, giroan ez da bateri ibili, Steve Morabito suitzarra, sailkapen nagusian 17. dago hemen, 29 segundora eta argi dago hori izango dela, euren gizona ondorengo egun hauetan. Fransedeiek, Katusha, Dimension gizonak ere bai. Gero Trekekoak. Argiare egiten zaiz, Sunwebeko inor ez azaltzea, aurreneko postu hauetan. Sunwebe Matthewsekin ezpada ere, Dimulanekin. Dimulan hor dago, orantxe. Hor da, liderra bera eta Dimulan bera ere bai. Bai, nik uste hauek igoera hasitza daudela, Fermin. Igoera hasitakoan hor hasiko dira bakoitza bere postuak. Barengoak ere desagertu dira, orain arte egindako lanaren ostean. Orain egia esan abiadura bizia baldin bada ere, talde horiek pixka bat errekuperatzeko balietu dezakete, gero azken mendateari hobetosiago ekiteko. Kolon herria. Hauek hasi dira aldapagora. Van der Lichte, larri bilida, aurreko mendatean, gurpiletik kanpora ere izan da tarte batean. Hemen igotzailerik onenak, Direct Energyko Duchesne eta Aquako Horbas dira. 10 kilometro pasatxo. Eta penditza kontuan hartzeko modukoa, ia 8koa, 7,9. Bataz beste. Espezialista ez dena gantzemango dio bai. Hor 8 metrotik gorako desnibelak handitu beharko dute. Eta hori mendate gogorra da amaira izateko. Orain arte ere hauek bereziki jota joan dira, ordekan eta lan egin dute, eta ordekan indar lapurreta handi izaten da, abiadura handien ibili ezkero, eta gero hori azken mendatean antzeman egiten da. Ordekan, pelotoi barruan doanak askozen indar gutxia guzten du eta amairarako gehiagora izaten du. Kontutan hartu gainera, azken mendatetan mugitzen diren txirrendulariak mailaz ere, ies eginda ibiltzen direna baino hobeak izaten direla, beraz hor gauza asko uztartzen dira. Pelotoian doazenen alde eta ies egindakoen kontra. Hor Mikel Nieve. 126 dorsal hori. Bigarrenez ari da Suitza egiten Leitzarra. Euskaltel Euskadirekin egin zuen aurreneko, zara Duchesne ezinean orain. Duchesne bera ezinean. 2012an, esaten ari nintzen, Niebek aurrenekoz lasterketa bintzuenean, 5. amaitu zuela sailkapen nagusian. Antoine Duchesne Kanadarra ezinean, iaz Paris-Nizan mendia irabazi zuen, 2. iesaldia du gaurkoa, Van der Lichte bezalaxe, herenengo etapan elkarrekin izan ziren, eguneko iesaldian. Eta Gorbas, esan dugu, Cameron Meyerrek etapa irabazi zuenean, eskuzabal aritu zela, gero 3. amaitu zen etapa, bere eskuzabaltasunari eskerra ailegatu zen egun hartan iesaldia helmugaraino. Gaur ere duena emateko dago Gorbas. Bai, Rojoaren kontrako saioan balitz bezala egin beharra dauka igoera. Atzeko mehatxua hor dago, eta diferentzia behera eginala haien auspo beroa garondoan ere aurki sentituko du, eta berak dauzkan indarrekin zailtasunari aurre egin beharra dauka erlojuaren kontra arituko balitz bezala. Ezin du hor taktika eta estrategietan hasi, nik uste dut Van der Lichte aurki geldituko dela bere gurpiletik, hor behartuta doa, hori ez da bere ritmoa eta luze baino lehen gelditu egingo da, beraz Warbasek bere kabuz aritu behar du. Ari da geratzen. Ari da geratzen Van der Lichte eta guk atzean sua piztu aurretik, 2. eta azken iragarki tarteari lekutxo egingo diogu. Laster gara berriz ere zuekin.
Haben wir noch Hitzezulagen? Wie? Haben wir heute noch Hitzezulagen? Ja, leider nein. Von der Chef fragen. Hemen Martin Elmiger partaidetza marka jarri dorten Martin Elmigerrek. Geratu dira hauek, Martin Elmiger eta Hollenstein elkarrekin, eta hau da talde nagusia, iesaldia, Urbas, lasterketa buruan bakarrik, 8 segundora Van der Lichtke, 2 minutu eta 40 hemen talde nagusia. Oraingoz ez da parteko erritmo aldaketarik izan hor, orantxe Crashby, jatzera begira, aurrera doa, Loto Jamboko gizona, Jon Izagirre hor. Oraindik lana dago, lan luzea dago, ia 8 kilometro. 7,9 bataz besteko penditza du igoerak. Hemen mugimenduri serionak ez dira oraindik hasi Fermin, hor ikusten da morrontzalaneko txirrindulariak ari direla erritmoa jartzen eta gero gainera erritmoa gehiago bizituko denez garailean nik esango nuke pelotoian dagoela. Hor ondoko gatuta eta Puma bera ere bai, Kolombiarra, Emiratoetakoa. Oraingoz, esan bezala, erritmo aldaketa bakar bat ere ez da izan hemen Niebere ondoko gatuta. Ordu Molin atzera xeago, Espilak bere aurrean handator, Jon Izagirre lehendabiziko postutatik zertxo eta atzeratuta, hor badirudi favorito nagusia behar bada elkarren arteko zainketa zorrotzako egiten ari direla, eta hori ia beti gertatzen da. Oso sartuta ikusten dugu, atzo eta erenegun bezalaxe, Rui Costa. Rui Costak 3 aldiz irabazi du lasterketa hau, eta lasterketa honekiko duen lotura estu horrekin jarraitu egin nahi du txirrendulari portugaldarrak. Oso ondoko gauta dago, taldeki bat aurreti dauka, eta uste dut lasterketan sartuta bakarrik ez zerbait egiteko intentzio garbiarekin doala Emiratuetako talde burua. Eta hemen bien bitartean lasterketa buruan estatu batuarra Gorbas, 28 urte ditu, 2 minutu terdi dauzka, 7 kilometro eta 3 metro egiteko apostua dago, Usabiaga. Atzean garbi, Fermin, atzean garbi. Nire ustez atzean garbi. Bigarren postuan gero eta atzerago, gero eta garapen luzeagorekin. Van der Lichtke. Eta jendeari da aleka, taldetik kanpora geratzen. Fransedeiek gune batez 7 eraman ditu eta bakarrarekin geratu da aurrean. Bai, ordekan jende gehiago egin dezakelan. Ordekan Atapumarekin, Rui Costa. Edozeinek egin dezakela, baina aldapagora ja bestelako kontua da. Aldapagora onena bakarrik onartzen ditu errepideak, eta onena izateaz gainera sasoi honean daudenak, motibatu daudenak, eta horiek beti oso multzo txiki osatzen dute. Crashby bera ere erne, ikusi dugu aurreko egunetan ere bai, Crashby giroan utzi egin zuen, Crashby giroa amaitzear zela utzi egin zuen. Erretiratu egin zen, Philippe Gilbert, atzo etzen azaldu esprinean, atzo desagertu zen, Bernako ailega eran, erenengun etapa irabazi ondoren, Jai McCarthy, berarekin batera hemen atzean. Den iragerketan ginenean gainera ikusi dugu, Matthews eta Peter Sagan ere bere ala gelditu direla. Hemen denak elkarri begira. Honek egingo dio, ezerk mesede egitekotan lasterketa buruari honexek egingo dio, baina uste dut hor jende asko dagoela oraindik mugitzeko prest, eta mendate hasi denetik kilometro bakoitzeko ia 30 segundu jandizkio pelotoiak Warbaseri. Kilometro bakoitzeko 30 segundu eta oraindik onenak ez dira jokoan sartu, beraz progresio horretan jarraitu ezkero pelotoiak aixe harrapatu beharko luke helmuga baino lehen. Valerio Conti, Emiratuetako aurrera egin duen azkena, eta orain Crashby bera. Mugimendu hauetan danetan, Fermin, hor Jon Izagirre.
Eta Dumoulin ere, orain arte ez du ikusi. Begira zenbat txirrindulari doazen, Mikel Nieve hor, Dumoulin oraindik ez dageri, hortxe Dumoulin, Giro irabazi duen gizona. Aurreko egunetan, sufritzen ibili dela iruditu zait. Giroan baino aurpegian zimur gehiago zituela. Hori iruditu zait. Gero akaso lasterketak lotxagarri utzeko nago beste behin, baina ez dakiz ze puntutan dagoen Giroko garailea. Van Garderen hemen. Van Garderen Carusorekin. Marsuler, gero Agebierreko gizona, gero Krasvik. Anatzean Joni Zegirre. Gutxek ere hor segitzen du. Lanerako dago TJ Van Garderen nagusian goratu atzerapenarekin daukagula une honetan. Eta Morabito ezinean. Ekin ziklista gaztearekin, norvegiarrarekin, Steve Morabito suitzarra. Ez dago. Esan dugu Giroan ere bat ere ez dela ibili aurten. Ez eta horra harrigarria da. Baja izan dute eta orain zer da eta Morabito bera ere ez da bilela ikusi dute, naiz eta taldeak. Hori da harrigarria. Zerbait itxaroten zuen gizon honengandik gaur. Hori da harrigarria. Hor pelotoi buruan lanean aritu izana, euren ustezko liderra modu horretan egonda. Eta hor sufritzen Jarrison Pantano bera ere bai, ja pelotoitik atzera geldituta. Aurrean uste dut 3 euskaldun doazela, Victor de la Parte, Joni Izagirre eta Mikel Nieve. Honenen pelotoia. 2 minutu eta 20 Gorbasentzat. Eta 6 kilometro. 20 bat gizon geratzen dira orentxe talde nagusian. Azken kilometro honetan oso gutxi jan diote. Azken kilometro izan da osona Warbaserentzat. Hor 5 segundu baino ez dizkiote jan, hor zalantzauneak eta izan direnean, aurrekoetan, 9. kilometrotik 8 bitartean 30 segundu jan dizkio pelotoiak, 8tik 7 beste horren beste, baina azkeneko honetan gutxi. Erne Usabiaga. Ez dago lehiatzeko, ez dago Tondi Mulan. Giro irabazi duen herberetarra ez dago aurten Suitzako sailkapen nagusia lehiatzeko moduan. Aurreko egunetan ere, nire irudipenerako gehiagia aritzen sufritzen eta orain gorputzak ez du erantzuten eta ja sufritzari ere utzi egin dio, aurpegi hori ez da, sufritzen ari den txirrindulari baten. Aurpegi hori da, gorputzak erantzuta ez duen, egoera baten aurrean jartzen den aurpegi, hau da, bihoztaupadak sarritzeko ere gorputzak indarrik ez daukan egoera da hori. Beno lider aldaketa izango da, eta Erne aurreneko biak jada atzean dira, Matthews eta Dimulan, Sagan ere atzean geratuta da, Damiano Caruso ordoa, Van Garderenekin, Albasini atzean geratuta da, Bebin ere atzean, Trentin ere atzean, Denkol ere bai, Joni Izagirre daurren sailkapen nagusian. Zintzarriak hemen, Suitzaldean zaleak dira, Zintzarriak astintzen. Urbas, pedalkolpe politarekin Urbas, 2 minutu, 5 kilometro terdi egiteko. Gutxere zinean. Caruso. Damiano Caruso, erritmoa bizitzen Pozoiu erantzuten, Krasvik hurrena. Damiano Caruso, lehen Pozoiu esan dugu, baina Caruso ere, kontuan izan da hemen. Italiarrak izan direla beti etapa irabaz lehenik Pozoiu aipatu dut, baina Caruso bera ere Erne Carusorekin. Eta Matias Frank ere hor da aurrekalde horretan. Agebierreko bestea Pozoiu eta bestea Matias Frank da. Orain Marsuler atzetik aurrera egiten. Espilak ere hor da, Katuxakoa. Lasterketa hau beti oso gustoko izan duen txirrendularia. Bai, Espilak, bai Matias Frank, hauek ez dute utxe egiten Suitzan. Geldialdia berriz ere. 2015 irabazi zuen Espilakek. 5 kilometro, 2 minutura. Azkeneko kilometroan 25 segundu jandizkio. Pello hemen atzean. Hemen Gernikarra, Pello Bilbao. Hor Joni Izagirre. De la Parte ere bai, hor da, Victor de la Parte. Hortxe euskaldun. Nieve, falta zaigu hemen. Frui Kostare hor.
Justuxiago esan zuen Jon Izagirre bete-betean ez diola ekingo Suitzako itzuleri, baina garaipena edo podiuna lehetu nahi zuela. Eta Euskaldunak biken, leheno nik Pello Bilbao ez dut ikusi, eta aipatu dut 3 zijoa zela, 3 ez, 4 zijoa zen Pello Bilbao ere hortxe delako. Jonen taldekidea Zink da. Zink gero Borakoa Konrad. Borakoa beti Konrad izaten da. Mendateetan, Krasvik hor, erritmoa bizitzen. Espilak zuloa izten. Krasvik gaurten giroan ez du pedalkolperik harrapatu eta hemen badirudi beste gaz batekin dabilela. Steven Krasvik. Espilak orain arte denboraldi honetan ikusi dugun mailarik lehiakorrenean ari gara ikusten. Kontratu berritzea dela eta ez dela eta hor gora bere batzuk eta izan ditu eta ez dakit motivazio falta horrengatik, komeri hoiengatik edo zer, baina orain arte Romandieko itzulian bere oso laizterketan etzen bat ere bili, baina Suitzan agertu da. Hemen, Potsoibo berriz ere. Minututa 46, 4 kilometro terdi etapa bukatzeko Gorbas estatu batuarra, eguneko iesaldian bakarrik, azken mendatean, helmugarako 9 geratu da bakarrik Gorbas. Domenico Potsoiboren bigarren erritmo aldaketa da hau. Miguel Ángel López. Iazko irabazlea, Kolombiarra atzo segundo atzo galduta sartu zen Bernako helmugan. Eta ez da harritzekoa, gogoratu berragerpeneko lasterketa duela Miguel Ángel Lópezek hau. 8 hilabete egin ditu dorsal bat jarri gabe. Eta alare begira zen maila ematen ari den, Alare begira zen maila ematen ari den, Espilak, Matias Frank, Marc Suller, Kruzwigen, Carusoren taldetxoaren atzetik doa, hori da hori berezkoa izatea. Olako arazoak izan, mendateak agertu, eta zen maila ematen ari den Miguel Ángel López iazko garailea. Hor berezkoa badago, eta hori oinarri sendoa da arrakasta izateko. Van der Lichkeren gana inguratu da talde nagusia, Domenico Potsoibo taldeari metro batzuk hartuta. Segidan, hor dira Espila, Krasvik, hor da Damiano Caruso, Marc Suller eta Matias Frank. Pitin bat atzerago Miguel Ángel López eta eskaikoa Nieve izango alda? Eskaikoa Nieve da, Mikel. O Mikel Nieve da, Fermin. Mikel Nieve. Ala dela uste dut behintzat. Hor kosta. Gertu ez duen izan dugu ikusi, baina... Eta hau Pello Bilbao. Hau Pello, bai. Hala behar du, aspaldian ikusi ez dugunez eta helikopteroa plano ireki xamarra, aukeran ireki xamarra eman duenez. Hoy Víctor de la parte. Zink. Jon Izagirreren taldekidea hortzen, hori ez da geri, Konrad bai, Konrad hor da. Hemen lasterketa buruaren bila doan, Domenico Potsoibo. Eta azkeneko kilometroan ere, 30 segundutik gorako denbora jatea egin dio pelotoiak. Txirrindulari hauek mugitzen hasi direnetik, azkeneko kilometro honetan 4. kilometrotik. Edo 5. 4. kilometrora, hor denbora tarte handiago handio pelotoiak. Eta Marc Suller, Kataluniako boltan erakutsitakoa, berresten ari da, Fermin, eskalatzaile oso ona, oso goi mailako gizonak. Gogoan izan orduan Alejandro Valverdek zer esan zuen, nahi duen guztia irabaziko du txirrendulari horrek. Behar bada gehitxu izango da hori izatea, baina hain gazte izan, eta begira nolako maila ematen ari den Vulturreko 2 lasterketetan txirrendulari Kataluniarra. Han ere podiunean amaitu zuen, sekulako maila eman zuen, 3. postuan selkatu zen Valverde eta Contadorren atzetik, Adam Yates, Van Garderen, Dan Martin, Kruzvik, hoi denak atzetik izan zituen, eta uretzen ez kasualitatea izan. Begira, ze mailetan dabilen Movistar taldeko gizona. Zarantza handiak zituen Marc Sullerrek, baina ez zarantzak argitu ditu, sasoian dago Marc Suller. Mentaldetxoaren atzealdean orain, aurrekoaren gurpilari eutxi ezin da behartuta. Matias Frank ordoa, Gebierreko bigarrena, Krasvik, Caruso, Espilak, Potsoibo garapen luzearekin iruditu zait, garapena mugitu ezin da bezala, tarte batean Potsoibo goratu, ez da irabazlea Potsoibo urten ere giroan postu eginda da, 6. amaituta da, Italiako giroa
Iazaldean aurten giro ona egin du, iaz giroan 20. izan baitzen. Marc Soler hortzak estutu eta gurpiletik kanpora geratzeko arriskuari aurre eginez. Fermin eta lehen esan dugu. Eta Pozoigoaren gana inguratzen ari dira. Suitzako itzulia badela, halako bidegurutze bat, Italiako girotik pixkanaka bera egiten ari diren eta turrari begira berriz gora egiten ari diren txirrendularien topaketa bat dela, eta garbi irakusten du irudi honek hori. Hor doazen txirrendulari horietatik 3, Pozzovivo, Kruijswijk eta Caruso giroan ibilitakoak dira. Beste 3-rek ez dute girorik korritu, beste egutegi bat izan dute, Matthias Frank eta Espilak turrari begira aritu dira. Marc Soler ez da turrean izango, baina Arker ez du giroak korritu eta begira 3 eta 3 argi eta garbi bide gurutze horretan, 2 egutegi desberdin dituzten, batzuk beherako joera duten, besteak gorako bidea jorratzen ari diren txirrendularien bide gurutzea da aurten ere Suitzako itzulia. Osaibeaga eta azaldu ez zen bestea Betancourt. Ez da azaldu, bai lehen momentu baten ikusi da baina gutxi, oso mendate hasieran. Horantxe hemen bate gogoratu digu, non da Carlos Betancourt, Erne Espilakekin. Espilak eta Kruijswijk. 22 segundu handizkio pelotoitxo honek, lasterketa buruari azkeneko kilometroan. Kruijswijk eserita, eroso. Caruso, Pozzovivo, Soler, Matthias Frank, berriro sartuko dira, berriro segurazki geldialditxoa. Eta honek mesede gorbasi egingo dio. Hemengo zalantza hauek bere mesederako izango dira. Batera eta bestera. Marc Soler mutil handia da, mutil garaia da. Zantzen bai, Alejandro Valverde giro asteko itzuli bat irabazten ezagutu behar dugula. Marc Soler. Eta favorito handi zenarekin etorritako gutxe egin dute, Bai Dumolinek, Joni Izagirre bera ere espero genuen mailatik, uste genuen mailatik behera. Bai. Gehien bat haiek aipatuta geunden eta errepideak bakoitza bere lekuan jarri du. Asko gutxi egin dute. Pentsa, Suitzako turra hasi aurre hartan, Van Garderen, Denis, Dimulan, Joni Izagirre, Rui Costa, Kruijswijk, Espilak, Miguel Ángel López ere aipatu genuen, iazko irabazlea izanik, baina aipatu ditugun edo zerrenda horretan eman genituen asko eta asko ez dira geri gaur talde nagusian. Minutua, 2 kilometro eta 200 metro egiteko eta ere Matthias Frank. Oso garrapen luzearekin. Orain Pozzovivo hor lasai, beste norbaitek mugitu beharko du. Abiedura handi ez denez babesen joatek ere sekulako abantailarik ez. Begira Miguel Ángel López. Aurrean pixka bat gelditzen direnean, erritmoari ondo eusten dion txirrendulariak nola bat egiten duen. Matthias Frank lehen behartuta ikusi dugu, taldeari jarraitu ezin da. Matthias Frank ere ondo suitzarra da Usabiaga. Batzuengatik oso italiarrak direla esaten dugu, beste batzuengatik turgizonak, eta Matthias Frank suitzarra da. Suitzarra izatez, eta bere kiroi ibilbidea ere hementxe nabarmentzen da Suitzako probetan. Miguel Ángel López, ziklista gaztea, 23 urte besterik ez. Ia Suitza irabazita. Eta urten hilabete asko geldi egon ondoren, berragertu berritan hemen da, honenen inguruan Miguel Ángel López. 49 segundo bien bitartean Gorbasentzat. Eta kilometro da 800 metro. Orain arteko bataz bestekoarekin jarraitzen baldin badute,
harrapatu beharko lukete. Orain arteko bataz bestekoarekin. Kilometroko 30 segundu batzuetan gehiago, urruna gutxiago, hortxe bili baita taldetxo hau. López hortxe sartu hortxe doa. Erritmoa bizitu orduko metro batzuk galtzen ditu, berriz ere inguratu egiten danka pitin bat altxatzen dutenean aurrean. Ez da hori egoera gozoa. Han aurrean Frank. Ondoren taldetxoa, Miguel Ángel López, gogoratu, lasterketa buruan Gorbaz dugula, estatu batuarra hemen da. Aqua Blue, talde gonbidatuko ordezkaria gaur. Iesaldian bakarrik. Eta orain di pedal kolpe politarekin. Hainbestean, bai, politarekin. Garapen harina darama Bermin, baina oso pedal kolpe politarekin. Suitako turrean orain dela urte batzuk Kamero Meierrek eta irabazi zuenean, 3. egin zuen eta egun hartan bere izan zen iesaldian gehien eman zuena. Naiz eta gero saria beste batzuentzat izan. Miguel Ángel López berriz ere atzerapena. Bikaina edo zen moduz, Bai, ez du hankaltza nahi. Eta txalogarria dudari gabe. Bai, zen maila ematen ari den gizona izan dituen arazo guztiek izan eta gero. Ara, azken kilometroan, Sebega apostua dago, ez? Bai. Eta zure aldekoa, orentxe bertan. Fermin, zure aldekoa. Aqua Blue, talde gonbidatua esan bezala. Pentsatze litzateken Aqua Blue bezalako talde batentza Suitzako turrean etapa bat irabaztea. Mendiko etapa bat. Matthias Frank, Suitzarra. Honek ere gora berandiak izaten ditu. Ondo dabilen ere koskatxo bat falta izaten du garaipenerako Matthias Frankek. Bere garaipenik handiena segura eskilen gurtean, iesaldian Espainiako bueltan sartu eta luzenako ura izango du. Han ies egin da llegatu zen Matthias Frank. Errematea kostatzen zaion, asko kostatzen zaion txirrendularia da. Vilasir Olon aurrekotan italiarrak izan dira, baina ez dakit ba. Aurten estatu batuar bat ez ote den etapa irabazle izango. Orain mendatea ere gozatu egin zaio eta... Halere, Usabiaga, italiarrak izango dute saria, Caruso jantziko du segurenik mailota etapa maieran. Gauzak onela bai, Caruso horrentzat izango da mailota. Hor Marsuler gelditu datzean. Caruso, Pozzobio, Kruiswijk eta Spilak doaz, Matthias Franken atzetik. Matthias Frank zurua mantendu ezin da, denbora asko da. Ezin dut zulorik egin ez. Eta hemen Gorbaz, hemen 300 metrora Gorbaz. Seguru da. Aqua Bluren garaipena gaur Suitzan. Baindarrak oso ondo horrekatu ditu, Oso ondo azkeneko 2 kilometroetan denbora aurreko eta baino gutxiago handiote. Mendate hasieran kalkuluak egin eta harrapatuko zutela ematen zuen, baina beste bain ere matematikek horretan behintzat huts egin dute. Matematikek baino gehiago katzekoen indarrak. Hogeita 8 urteko estatu batuarra da bere aurreneko garaipena du. Ian talde Suitzarrean ibili zen, iaz arte, aurten mailaz behera egin duen ziklista da, Procontinental mailara. Harrapatu dute Matthias Frank. Bigarren posturako, gainsaria baitago 6 segundo. Hirugarren entzat 4. Eta mailota Carusorentzat. Espilak, Kruiswijk, Carusoren atzean. Ea gainsaria. Caruso bera. Lider Caruso. Kruiswijk eta Espilak. Eta BMZ-ek pentsa, 4 lider izan dira, 3 BMZ taldekoak. Rohan Dennis, Stefan Kung
Eta orain Caruso. Orantxe Marzuler. Eta Miguel Ángel López ere bai sartu da. Hemen duzu lider berria. Damiano Caruso. Mikel Nieve. Diote. Hemen Nieve. Euskaldunik onena etapan. Leitzarra. Hemen etapa irabazlea. Sinistu ezin da. Sinistu ezin da. Lorenz Gorbaz, estatu batuarra. Suitzako taldetan ibili da orain arte. BMS-en ibili zen. BMS-erekin debuta egin zuen. Esan dugu iaz arte IAM taldean ibili zela. Rui Costa, eta ez dakit Rui Costarekin ez ote den Pello Bilbao helmugaratu, Fermin, Astanako bat nire ala irutu zait, eta Astanakoa lehen Pello ikusi dugu bigarren postuan. Miguel Ángel López eta Pello izan dira gaur. Eta itxura guztien arabera, kontrako estarritik mendate hau Jon Izagirreri joan zaio, Besteak beste? Bai. Besteak beste? Dimulan iberari ere. Etzaio, gozoa egin, azken igoera hau. Bikaina Barbaseren garaipena, azkeneko 2 kilometroetan nola erritmo hori eutsi dion, eta hori da atzekoen presioa izan, eta hala eta guztiz ere indarrak ondo horrekatzea, horrek txaloa merezi ditu. Normalean, hor oker jokatzeko bidea ematen dizu, atzekoa gainean sentitze horrek, eta indarrak ez ondo neurtzeko eta bar, hori guztia ondo egin du, eta meritu handiko garaipena, Barbaserena.